Kaixo, itziar naiz eta materialien zientzietan lan egiten dut. Niretzat zientziak beti arazoi konponbidea bat aurkitzeko modua izan dira, ez? Orduan, kuriositatea handia eduki dut beti gauzengatik, ez? Osea, azkenean zergatik gertatzen diren gauzak edo nola azaldu daitezkeen gauza horiek eta zientzia da azken finean aukera hori eskaintzen duzuna, ez? Hau da, nola funtzionatzen duten gauzek, zer ez zientzietako graduak oso zabalak dira, aukera asko eskaintzen dituzte eta disiplina anitzetan lan egiteko aukera asko eskaintzen dituzte. Hortaz, ba, naiz eta hasiera batean gauza batzuetan lan egin, gero konturatu egiten zara atea anitz dauzkazula lan desberdinak buruz. Askotan ikusten da neskak ez dutela zientzietara jotzen euren buruak gai ikusten ez dituztelako, baina edo ustez akatso oso larria da pertsona guztiok kapazitate berdinak dauzkagu. Talentua pertsona guztietan dago, hortaz neska du mutila izatea igual du. Zientzia gustoko baldin badituzu, ez izan dudarik eta horrega joan, eta zientzek ikasi oso divertigarriak dira, eta gauza asko ikasten adituz. Emakumeon presentzia oso garrantzitsua da lan guztietan, eta batez ere laboratorian ere. Laboratoriko lana beste lekuetan egiten den lana, beten garrantzitsua da, eta emakumeon presentzia. Curso 22-23, elige estudios de ciencias. Aukera izan zientzietako ikasketa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.